noiz arte luzatuko itzateke gaba. Goizero ez pagenu zure besarkada. Txarrenari onena atera diozu zaurietan musu ezer ezean zu minari aurpegian ezurrari egia. Nafarroako gobernuko bezalako instituzio bat parte hartu behar duela argi dugu. Izan ere gure aburuz justiziak eta proportzionaltasunak ezinbesteko printzipioak baitira eta badira oinarria benetako bizikidetza paketsu baten aldekoa. Hori da espero duguna, bilatzen duguna eta nahi duguna Nafar jendartearentzako eta Nafarroarako. Horregatik gaurkoan bat egin nahi dugu aldarri honekin. Eskerrik asko. Baende kalean azaldu ez balira ez balitz borobi. Atatzuko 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 Karnaldo du aritzen herria. Gaurkoan garbi dago Iruñeko kaleak berriro ere beteko ditugula elkartasunez eta duintasunez. Oraindik ere batzuk tematuta jarraitzen dute mendekuan, tematuta jarraitzen dute salbuespen egoera bat sortarazi nahian, eta berriro ere Nafar jendarteak, baita Euskal Herriko jendarteak eta estadutik toki diferentetatik etorri diren hainbat eta hainbat pertsonak aldarrikatuko duguna da, nahikoa dela, kasu hontan desproportzioa izugarria dela, ez dagoela eskubiderik, eta benetako justizia behar dela. Justizia! Justizia! Torri naiz aurrekoetan bezala, pentsatzen dudalako hau dela momentu honetan egoteko momentua. Iruditzen zait Altsasun egiten ari den, burutzen ari den bidegabekeria guztiona dela. Eta beraz guztion ardura da salatzea eta bere hortan jartzea. Azken finean beti esan izan dugu. Taberna batetan goizeko bostetan gertatu zena, eramatea edo igotzea terrorismoaren mailara iruditzen zaigu. En fin, gauza guztiz, ilogikoa eta gauza horiek zoritxarrez bakarrik Espainiar Estaduan gertatzen dira. Esker gurasoen partetik, jasotzen ari garen elkartasuna izugarria izaten ari da. Hau argi eta garbi geratu da injustizia kasu badela eta benetan jasotzen dugun indarra eta elkartasuna guretzat oso baliagarria da. Mila, mila esker, beharko zaituztegu oraindik ere, baina gaurkoarekin oso eskertuak gara. Aurrera txasa. Altsasuko gazteen auziaren injustizia salatzeko manifestazioa izan da gaur Iruñean. Jadanik jendetsua izango zela aurre ikusten zen mobilizazioa, elkartasun uholde bilakatu da Nafar hiriburuko kaleetan. Euskal Herriko txoko guztietatik, Kataluniatik, Espainiar Estatuko herrietatik zein nazioartetik, haien babesa adierazi diete milaka eta milaka herritarrek Altsasuko
auzipetu guraso eta herrikideei. Ekitaldian gurasoek eskubide eta askatasun demokratikoak aldarrikatu dituzte, baita haien seme alabak askatzeko eskatu ere. Ez bageunde kalean azaldu ez balin. Justizia nahi dugu, justizia eskatzen dugu, bermeak dituen justizia. Gure lurrean errotutako justizia. Nafarroako gizartean nagusi diren eskubide eta askatasunarekiko errespetuzko oinarri demokratikoaren batera joango den hori, justizia hori. Aritzen herria, noiz loratu da gorre. Asko gara Altsasuren kontra eta gure 8 lagunen aurka gauzatu duten muntaia juridiko, politiko, mediatiko eta poliziala desegiteko premia ikusi dugunok. Konturatu garelako jokoan dagoena ez dela soilik Altsasuren eta gure lagunen etorkizuna, asko gehiago baizik. Hau ez da justizia! Zaurietan musu, ezer ezean zu minari aurpegia, ez urari egia.